Bai, arrastean. Hasiera emango dutzugu 2026ko maiatzeko ohiko osoko bilkurari. Lehenengo puntue, 2026ko apirilaren 30ko osoko bilkuraren bideoaktaren onespena, hala badagokio. Aprobación si procede de la videoacta de la sesión plenaria del 30 de abril de 2026. Inor zerbait esateko, onartutzat ematen da. Hurrengo gaia, 5.254/2026 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordean irizpena. Galdakako udalaren eta polizia eta Larriletako Euskal Akademiaren arteko kudeaketa gomendia onartzea. Hautaketa prozesu bateratuak kudeatzeko. Expediente 5.234/2026, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, aprobación de encomienda de gestión material entre el Ayuntamiento de Galdakao y la Academia Vasca de Policía y Emergencias para la gestión de los procesos selectivos unificados. Euskine Gezuraga Barna, Izabalebietako zinegotziak azalpenak emango eskuz. Arrastian, Alkatearen 2008/2024 eta 858/2026 dekretuen bidez, Galdakoko udaleko enplegu publikoaren eskaintzak onartu ziren. Eskaintza horietan udaltzaingoko 5 agente plaza sartu ziren txanda irekien. Kontuan izanik horrelako prozesu bat garatzeak dituen zailtasunak kudeaketa materialari dagokionez eta sortzen duen kostua egoki joda hautaketa prozesu bateratuan parte hartzea. Gauzak horrela, Galdakako udalaren eta polizia eta Larrialdetako Euskal Akademiaren arteko kudeaketa gomendia onartzeko proposamena dakargu udalbatza honetara, udaltzaingoaren oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratua kudeatzeko aipatutako 5 udaltzain lanpostuak betetzeko. Azalpenak entzun da, eztabaidara pasatuko gara. Osoak, Osan Solorria, Alderdi Sozialista, Euskal Herria Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Bozkatuko dugu. Bozkatuko dugu, aldeko botoak. Danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Hirugarren puntua. 5.324/2026 espedientea. Herritarrak alkatetza informazio batzordean irizpena. Hezkuntza eta euskara arloari dagozkion dirulaguntzak emateko oinarri arautzaileak aldatzeko hasierako onarpenari buruzkoa. Expediente 5.324/2026, dictamen de la Comisión Informativa de Ciudadanía y Alcaldía de aprobación inicial de la modificación de las bases reguladoras de subvenciones del área de educación euskera. Zirkorta Ibarra hezkuntza zinegotziak azalpenak emango dizkigu. Eskerrik asko. Arrastion, gaurkoan ekartzen dugu euskara eta hezkuntza arloko dirulaguntzak emateko berariazko oinarri arautzaileak aldatzeko proposamena onartzeko, udalbatzak horrela egoki baderitxo. Orain aldatzera dakar guzan oinarri arautzaileei, udalbatzak 2025ko maiatzaren 29an egindako ohiko bilkuran hasierako onarpena eman zien. 2025ko uztailaren 23an amaitu zen osoko bilkurak erreklamazio eta iradokizunetarako emandako 30 eguneko epea eta esen batere aurkeztu. Ondorioz, 2025ko abuztuaren 7an, behin betiko onarpenari buruzko iragarkia argitaratu zen baoren 159. zenbakia. Eztabaidara pasatuko gara. Osoak, Osan Solorria, Alderdi Sozialista, Euskal Herria Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Dute esateko zertan datzen aldaketak, ezta? Oinarrien aldaketa proposatu da, iaz onartutako oinarri berrien kudeaketak hainbat arazo sortu zituelako eta bai ikastetxeak eta bai guraso elkarteak eskatutako proiektuen zuriketarako ere zenbait zailtasun sortu zirelako, besteak beste.
Egin diren ekarpen nagusienak, dira oinarrietan aurrezkuntzako lehen zikloa esen sartu, eta ikusi da guraso elkarte batzuek edo ikastetxeek ere ziklo horri zuzendutako proiektuak edo ekimenak egiten dituztela, beraz erabaki da sartzea, proposatzen da sartzea. Ez dira diruz lagunduko kontzeptu gastronomikoen gastuak, baldin eta finantzatutako proiektuaren kostu osoaren 10% gainditzen badute. Hirugarrenik, azpikontratazioari dagokionez aurrekontuan 50% muga jasota zegoen, eta orain erabaki da muga hori kentzea. Oinarrien 5. artikulua diruz lagundu ezin diren gastuen aipamena egiten du, bertan eta zenbait zehaztasun eta argibide sartu dira, argiago geratzeko asmoarekin. Lehentasunezko proiektuek diru laguntza handiago jaso dezaten, A eta B lerroetan proiektu bera jartzea ahalbidetzen dute oinarrion aldaketak. Eta azkenik beste aldaketa bat, Eusko Jaurlaritzak aldian argitaratzen dituen zenbait datu ofizialen aurkezpenari dagokio. Izan ere, aurreko oinarrietan udalak berak jaso behar zituen eta onuradunak eskabidea egiten zuen uneko datu ofizialak eskatzen ziren. Horrek zalantza jasotzeko zailtasunak eta denboran atzerapenak eragiten zituen, oinarrien aldaketen bidez hori argitu eta ikastetxeak berak aurkeztu behar ditu, Eusko Jaurlaritzak argitaratutako azken datu ofizialak eskatzen dira. Eta hori da nikoa. Bastakit, bigarren txandarik beharrezko dan. Euskatzea pasteko gara. Euskatuko dugu, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa, auzoak alde, Usansolo Herria alde, PSE abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Laugarren gaia, 955/2026 espedientea, Usansoloko udalaren gastuen likidazioaren berri ematea, 2026ko lehenengo hiruhilekoko fakturak, expediente 955/2026, dar cuenta de la liquidación de gastos del Ayuntamiento de Usansolo, facturas del primer trimestre del ejercicio 2026. Bosgarrena, 4.509/2026 espedientea, 2026ko lehenengo hiruhilekoko berankortasunari eta hornitzaile ordaintzeko batez besteko epeari buruzko txostenaren berri ematea, expediente 4.509/2026, dar cuenta del informe de morosidad y plazo medio de pagos a proveedores del primer trimestre de 2026. Seigarren gaia, 2026ko martxoaren 18tik apirilaren 21 arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen berri ematea, dar cuenta de los derechos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictados desde el 21 de abril hasta el 19 de mayo de 2026. Eta zazpigarrena, galderak eta eskaerak, ruegos y preguntas. Galderarik, erregurik. Ez, bukatutzat emango dugu gaurko osoko bilkura, eta hurrengora arte.